10 da, guk ere hemen gaude berriz ere, egun bat gehiago saio berezia egiten San Ferminetan. Ez da, Irune? Horixe da, eta gaurko saioari hasiera emateko gonbidatu berezi bat dugu. Euskal Herria Irratiko kidea, gure ondoren datozenak. Eta bueno, baina hemen, ez zaude Aritz Pascual, ez zaude Euskal Herria Irratiko kide moduan. Baizik eta Irrintzi Peñako kide moduan, bai, hori da, bai. Ez naiz etorri leku hartzera horren goiz. Gaur Peñakide moduan deitu nauzu eta, bai. Bueno, ongi etorri eta mila esker gurera hurbiltzagatik. Bai, 11-etakotik altxatu barri izan dut, onat etortzeko, bai, ez justu etortzeko. Bueno, behintzat egun batez 11-etakoa... Bai, laburragoa egin dugu, bai. Bueno, ja, dagoeneko uztailaren 10, San Ferminak aurrera doaz, ja, gertuago ikusten dugu 14a. Ez, mesedez. Ez. Oraindik asko geratzen da, ez gaitezen aurreratu. Zer moduz bizitzen ari zara San Fermin hauek? Ba, ongi, gainera eguraldiak eman zigun olako deskanso egun bat oparitu zigun, ez? Uztailaren 8an, orduan oso ongi egon da, 6 eta 7 egin genuen farra pixko bat, 8an deskanso hartu genuen guztiok, ala beharrez guztiok, ikusi genitun gero batzuk edo egin zutela farra, eta gero, orain 9:10 berriz ere fresko gabiltza gogoekin. Irrintziko Peñakide bezala, nola bizi izan duzu jaiak Peñan barnan? Ba, niri zuzendaritzako kidea naizenez, tamalez, beti ere mugikorrarekin pixkote pendientez, eta beti baten batek abisatzen du ez dula makina honek funtzionatzen, ez daukagu izotzik, eta beti zuzendaritzako beti egon bar gara pixkot pendiente. Alan ez guztiz ere, Peña bateko kide izateak ematen dizu ez, holako parte hartze zuzenago bat edo intensoago bat, ez? Uzkagu atzo adibidez izan zen bazkiaren eguna, euki genuen bazkaria, gero karaokea, ahotsa ez dut uste bezain hain urratuta, zenta gauean itzuli nintzenean etxera esan duen, ostras, agian Rafaela Karrarekin pasatu nintzen. Baina bestela ere ongi, hori esate duzun bezala intensoa dela egun batean zezenetara joan, edo hori atzo karaokea, edo datozen egunotako gauzak ja pentsatzen ere bai horrela bizi ditugu. Eta bueno, esan hori da, Buruaundiak, Erraldoiak, Pamplonesa eta Peñak ere badirela San Ferminetako oinarrizko edo hola berezia egiten dutenak, ez? Ez dakit nola bizi da, nola da San Fermin batzuk Peñakide bezala bizitzea? Hombre, normalen, egiten dugu besteok egiten ditugu gauza era, nire bai erraldoietara joaten naiz alabekin, edo baina egia esan gero sentitzen zara edo parte aktibo bat ere bai bazara Peña, baita herri San Ferminetako kideak diren moruan, edo baina, gu ere bai gure ondarraletxoa ematen diogu, ez? Bai dela txarangarekin atera, edo atzo bezala tabernan karaoke ireki bat egin, edo etzi daukegu Iruñerria Jamaikakaz, gauzak antolatzen dituzu, eta hori pixkot da, nik ustez San Ferminak beti direla programa ofizialetik haratago doazen festa batzuk, ez? Eta bakoitzak festa antolatzen edo montatzen du bere neurrian, eta Peñak ere bai gure ondarraletxoa edo sartzen diogu horri, ez? Eta beti ere ateak zabalik edonor sartzeko, eta inkluso gu ere bazkideon artean edonor bere ekarpenak egiteko, eta hori da nik uste garrantzitsuena. Azkenean, egunotan tamalez eta faian asko hitz egiten ereria auzolanaz, azkenean San Ferminak ere bai eta Peñak ere bai auzolanaren eredu dira, ez? Guztion artean egiten dugun gauza bat delako. Niretzat Peñaen inguruko guztia asko gustatzen zait batez ere, zezen plazatik ateratzen direnean, irtera, eta egiten duten bilbide osoa. Bileko kaletatik ezakitzuk ere hori berezitasun bezala izaten duzun? Zazpikoa brutala izan zen. Brutala edo dementziala, niri asko gustatzen zait irtera eta gainera delako momentu bat non guztio gainera elkartzen garen eta hori, zezenetatik ateratzen zara disparatuta gainera, aitortuko dugu, Sputnik bat bezala, eta kurritzen zaizkizu edo kurritzen edo burutik pasatzen zaizun edo zein txorakeri egiten duzu eta oso momentu polita datzen da gainera, etortzen dira une horretan Peña txikitako kideak ere bai etortzen dira,
Eta egoten da olako, ez dakit, uztartze bat, ez? Eta oso polita zen, eta haiek ere bai, handiak ikuste dituzten nik gogoratzen dut, ni peina txikikoa ere bai izan nintzen, eta gogoratzen dut nola irtetzen ginen plazatik, eta hostia, esaten zen, ni handitan horrela ibili nahi dut, eta gero esatu zutera, ni handitan horrela ibili nahi dut, benetan. Haze gauzak ikusten genituen, baina bai, ez oso une polita da, eta gainera, ez dakit, esate duzu moduan, peinek daukaten gauza polit bat, eta nik uste hori ere bai azpimarratu behar dena da, jendea elkartzeko aukera eta oso jende ezberdina elkartzeko aukera, ez? Batzuk erraten dutenaren kontra, peinak ez dira monokolor, ez soilik sapietan, baizik eta denetarik dago peina barruan, eta San Ferminetan dagoen politena da, zezenetan edo zezenetatik ateratzen edo bazkarian edo hamaiketako orain hartzen, seri zaitezkela zure ondoan, zure izaera edo ideologia edo izateko moduaren kontrakoa daukan pertsona batekin, baina elkartzen zaitu San Fermin zaletasunak, elkartzen zaitu peina eta gustora zaude, hitz egiten duzu, farrak botatzen duzu, badakizu ezberdintasuna daudela, baina beste momentiko inkluso, eta ez da soilik izaera aldetik, intergenerazionala da. Ni orain egon naiz hamaiketako hartzen eta hortxe zeuden veteranoenak, 80 urtekoak, eta eseri pixkoa bat hartu nozeke, eta beti, horrek ere bai, da peinen izaera, ez? Gara familia erraldoi bat, denetarik dagona, familia guztietan bezala, ez daukazu lehengusua tontoa dena, baina, bueno, zure lehengusua da. Eta, bueno, mai baten inguruan edo txaranga baten atzean elkartzen gara, eta hori ere bai polita da, nik uste. Eta, bueno, ja elkarrizketa maitzen joango gara. Horren beste txiko txapa sartu dut, hain lagu. Bai, begira, hortikan badugu ja... Ja, hurrengoa. Hurrengoa, baina, bueno, justo ez dakit oso denboran etorri den, baina tira. Pixkat, elkarrizketa bora biltzeko edo, aipatu dituzu, peinakide bezala hainbat momentu ezberdin bizitzen dituzu, eta askotan hitz egin izan da, San Ferminak momentikoak edo, momentikoak. Zein dira zure momentikoak, zein da zure momentikoa? Ostras, nerea da izanen litzake txupinazoaren momentikoa, zenta azkenek urteetan alabak izanek beste modu batean bizi izan ditut, baina aurten sartu ginen udaletxe plazaraino alaba hor bizkarrean hartuta eta horrela, eta ostia momentuko ona izan zen, hori bai, eta gero niri asko gustatzen zait, bakit frikia izanen dela hori esatea, baina uztailaren 7an, justo zezenketetara joan aurretik, txarangak lehendabiziko aldiz, peinaren abestia jotzen duenean, justo irteeran, ostia da momentu bat oso ona, zaude hor, eta joe, que guai, San Ferminak, ja. Eta hori izaten da momentikoa. Mil eskerari. Agurtu ezaket. Ez, besterik gabe, animatu jendea, Salva Telebistako ikusleak, bihar 11an, Iruñerria Jamaika klase izanen dugula irrintzi peinan, eta etzi, ere bai arratsaldean, DJ Remi izanen dugula, izan ere, azken urte honetan, erabaki dugulako ere bai, zezenketen alternatibak ere bai planteatzen, zenta, bueno, zezenketak ez dira soilik, peinak ez dira soilik zezenketak, gu ere bai baitugu beste hainbat gauza, eta orain ari gara planteatzen beste hainbat programa, eta bueno, bihar ere bai hori izanen dugu arratsaldean, irrintziz ere bai gozatzeko. Beno, jo, badakigu, eskerrak zuei. Aritz, mil esker, gero elkar ikusiko dugu. Bai, gero berriz ere etorriko naiz, beste mikrofono batekin, hori da. Eta, bueno, beste elkarrizketa bat izango dugu. Beste peinakide bat, zehazki, edo ikusiko dugu. Bai. Beno, Jon, aurrera egin behar dugu, baina kasu honetan ez dugu peinakide bat izango, baizik eta Iruña Antitaurina taldeko kide bat. Egun hon, Iban? Egunon. Ongi etorri eta mil esker gurera hurbiltzagatik. Eskerrik asko zuei. Zer moduz bizitzen ari zara San Ferminak? Ja dagoeneko uztailaren 10ean gaude, eta egun batzuk pasa dira, beste egun gutxi geratzen dira, baina... Bai, nahiko lasai, egia esan da, hasierako egunetan semearekin egon nintzen, eta horako birjolastuz txokora, oinezeko txokora joan ginen, hemen ere
herri Sanferminetan bazkaldu genuen, bueno, pues horrelako planak egiten. Eta atzo bai atera nintzela pixka bat, eta horixe, egun hauetan zer suertatzen den, zeren batek daki, Sanferminetan beti sorpresak daudela. Pasaden aste buruan antolatu zen duten Iruñetik Taurinak taldeak zezenketen kontrako alternatiba bat, txaranga batekin, Iruñeko kaleetan zehar, nolako izan zen egun hori? Bueno, betiko moduan uztailak 7, arratsaldeko 7etan udaletxe plazatik antolatzen dugu kale giranti taurinoa, erribindikazalea. Eta alde horretatik guk sortu nahi duguna da, zuk esan bezala, alternatiba bat, ez bakarrik azaleko kritikan gelditzea, baizik eta ere sortzea alternatibak, eta egun horretan, zuk esan bezala, antolatzen dugu kale gira, matraka elektrotxarangarekin zeharkatu genuen kale batzuk, eta herri Sanferminetako Rekoleta plazan bukatu genuen, eta nahiko girotsua suertatzen ari da azkeneko urte hauetan, eta nik uste gero eta errotuagoa dagoela ere herri Sanferminetako programazioan, ez? Bai, askorentzat Sanferminak oso loturik daude zezenketekin eta zezenaren irudiarekin, eta horren aurrean Iruñetik Taurinatik zer diozu? Bai, guk erakutsi nahi diegu, Iruña eta Iruñerriko eta mundu osoko jendarteari alternatibak egon badaudela. 21. mendean gaudela eta guztiz anakronikoa iruditzen zaigun jai batekin bukatu nahi dugula eta bide asko jorratu ahal ditugula. Guk bide horretan dihardugu, baina bestelako gauzak ere egin daitezke aurreko elkarrizketan, peinakide batek esaten zuen moduan, karaokeak egiten dituztela hainbat peinetan, zezenketen orduetan. Hori da pixka bat bidea, peinan jai eragile guztiak elkartzea eta horri nolabaiteko bestelako erantzun bat ematea, alternatiba bat eskaintzea eta demostratzea, erakustea bizi garela torturari gabe eta bortizkeriari gabe. Iruñan pizkati iguala argi ikusten da nola sektore batek zezenketak apoiatzen dituen, beste sektore batek ez, nola ikusten duzuzuk banaketa, uste duzu Iruña bitan banatuta dagoela iritzi pertsonalekin? Bueno, bitan, hirutan, lautan, 11 iritzi uste dut daudela, ez? Gertatzen dena da tamalez oraindikan, betetzen ari direla plazak, bai badakigu sarrerak eta bonoak saltzeko hainbeste erraztasunik ez dagoela, ez dira hain erraz saltzen, hori alde batetik. Eta bestelako datuekin ere sartu algara, ez? Lehen azaldutzen nuena, ez? 11 iritzi horiek nolabait batu aldugu, ez? Edo nahiko genuke batzea eta sortzea korronte hori bideratzeko bestelako jai eredu batera. Eta, elkarrizketa amaitzen joateko lehen Aritz Paskuali Errintzi Peinako kideari galdetu diogu zeintzuk diren edo zein den bere Sanferminetako momentikoa. Zein litzateke zurea edo zeintzuk? Hori, igual momentiko asko daude, ez? Txupinazoaren momentikoa izan daiteke bat, kalean adibidez ateratzen diren kantautorek eskaintzen diguten momentiko hori izan daiteke beste bat, hemen bazkaltzearena, erraldoiak, ikustea nire semea ondo pasatzea adibidez momentazo bada eta hori, bai. Horrekin geratuko gara, mila esker gurera hurbiltzeagatik eta animo geratzen diren 4 egun hauetan, disfrutatu. Eskerrik asko zuei. Esker. Venga. Jon,
ikusten dugunez, San Ferminetako momentiko hori gogokoena edo momentiko honena txupinazoa da orain. Momentuz, listan lehenengo poston dago topean, ikusiko dugu ea beste momentikoren bateri ikusten dugu, baina bueno, ea aurrengo elkarrizketatuak zer komentatzen dugun. Zein ote da bere momentikoa? Bueno, beste elkarrizketatu bat daukagu oraingoan ere, atzo ezin izan zen etorri, gero jakingo dugu zer dela eta beste peinakide bat da, oraingoan Lajarnako kidea. Egunon Arkaitz, zer moduz? Egunon, ongi, gustora. Lehenik eta ben, konta iguzu, atzo zer dela eta ez izan zen? Ba, atzo, esnatu nintzen, da ustez amaika terditan, amabiak laurden gutxitan geratzekoak ginela. Amarretan esnatu nintzen, esan, boa daukat, media buelta eman, eta hori, ordu bat berandu etorri nintzen. Eta hori, San Ferminen eragina? Bai, azkenean juergan atera eta goizean esnatzea zaila da. Bueno, eta gaur 10 da, dagoeneko egun dexente pasatu dira, beste hainbeste egun falta dira, nola bizitzen ari zara urtengo San Fermina? Ba, urtengo San Ferminak lehenengo egunak nahiko intentsuak izan dira, zere, ni astean zehar lana daukat eta ezin zara berdin atera. Eta hori, 6-7 eta atope atera nintzen, eta nola ez, bederatzean zaila izan zen esnatzea. Baina, bueno. Momentuz, peinarekin dagoen giroa, nola bizi izan duzu egun hauetan? Ba, oso gustora. Aurten txaranga berria daukagu Jaranan, da oso ongi, oso gustora, biltzen gara beraiekin, ez dut esan nahi txarra zenik, baina hori oso gustora, eta hori gainera, aurten bazkide gazte asko sartu izan dira, eta daukagun ambientea oso ona da. Eta nolakoa da peinakide baten San Ferminetako egun bat? Nahiko aktibitate asko ditugu, azken finean. Bai goizean, bai eguerdian, bai arratsaldean, bai gauez. Azkenean, adibidez, Jaranako bazkiden baten eguna, Jaranakin egon nahi badu, panfleto batekin, non dagoen peina gaur momentu hontan, ara. Eta denbora osoan hori, bai goizean, bai eguerdian, bai arratsaldean, zeo zer dago egiteko. Bueno, esan bezala, ustelak 10 gaude, gutxi gora bera San Fermin erdigunean, oraindik 4-5 egun geratzen dira. Uste duzu 14 arte iritsiko zarela? Bai, ez du zalantzarik. Bada zerbait, apinon joaten naiz beti, San Fermin guztiak, aldudan egun guztietan ateratzen naiz, eta 15ean hiltzen naiz. Argi daukat, 15ean 24 ordu egingo ditu alalo. Baina bai, 14 arte atope ateratzeko intentzioa daukat. Eta zer nahiago duzu? Egunean zerreko jaia edo gaueko jaia? Ba, zaila da galdera. Zaila da, zeren gauetan ateratzea, beti egin izan dut, gustatzen zait, baina goizean dauden gauzak beste pertsona batzuekin egiten ditut, haien gauean gazteekin ateratzen zara, goizeetan haien zarra bat bazkideekin egoten zara, eta eske biak gustoko ditut. Ali izan ez gero biak egingo nituzke, baina 24 ordu juergan zaila da. Eta momentu bereziren bat daukazu programatuta edo ja izan daukazu afari edo bazkari klaberen bat? Ba, gaurko eguna, bai, Jaranak Santana plazan paella egiten du, eta gero bazkide guztien argazkia ateratzen dugu, untzun, udaletxe ondoan. Eta oso egun berezia da niretzat, zeren bazkide asko batzen gara, bazkaltzeko, gero zezenetara joateko, eta egun berezia da Jaranarentzat. Eta, esaten da askotan, San Ferminetan badagoela, bai, San Ferminetako abestia eta San Ferminetako edaria. Zeintzuk dira horiek zuretzat, aurten? Nire San Ferminetako abestia bete izanen da Jaranako himnoa, ikaragarri gustoko dut. Edonon entzuten dudana, ahotsa uzten dut abesten. Eta edaria, edaria.
denetarik edan du ja San Fermin hauetan. Ez dut aukeratu. Osea, duela 2 egun, Iruña taldeko bazkidea naiz, eta ara joan ginen lagun batzuekin, da esan zuen, guazen hau da hau hartu dena nahasia ze ateratzen den. Hona ateratzen, eta badaramat San Fermin guztiak hori edaten eta ez dakit oraindik zer den. Osea, bakit ginebra daukana, likoreren bat, limoia, baina... Patentatu barko dut, Bai, oso ona da. Ez dakit beste anekdotaren badaukazun egun hauetakoa, edo esper duzun egun hauetan zehar etorriko denak anekdota bereziren bat etorriko dena. Bai, segura aski etorriko dena, nota bat ez asko ekarriko dituela. Eta San Fermin hauetan, ez dakit orain momentu honetan, rapatzen dauzu, ez dakit, ez nahi zoritzen, baina beti badago momenturen bat, esan duzuna, momentazo. Betirako ja. Bai. Gainera gauza horiek azkenean ohitura bihurtzen dira. Eta, elkarrizketari amaiera emateko, badirudi gaur niri dagokidala elkarrizketak ixtea. Ezakit zergatik, Eta, nik badut, zalantza handi bat, zuk argitza nahi dudan. Adios, a ver, venga. 14ean ateratzen da, bai, ala ez. Bai, noski. Eta noiz arte? Noiz arte, gorputzak irauten duen arte, gaueko 12, urrengo eguneko 12, urrengo eguneko 12. Hori ja, ni badakit ateratzen banaiz, jaranako bat aurkituko dut, eta berarekin atera naiteke. Ezin duzu jakin ez, azkenean. Mil esker Arkaitz, Zuei. mil esker ona hurbiltzagatik, berandu bat zen ere, baina tira, jaranan ikusiko dugu elkar. Bai, hombre. Gu beste elkarrizketa bat daukago prestatuta Jarraian, Iruindarrok Eletortxarangako bikide dira, eta ikusiko dugu bereiek ere nolek bizi izan duten San Fermin hauek, musika jotzen, kaletan zehar, giro animatzen, eta ea zer kontatzen duten. Esan dugun bezala, Iruindarrok Eletortxarangako kideak, Imanol eta Xabi, hemen ditugu gurekin, ongi etorri. Ongi etorri. Mil esker gurera hurbiltzagatik, nola bizitzen ari zarete San Fermin hauek? Urtero bezala ilusio handiarekin, eta oso garrantzitsua da guretzako. Hau izan da, Iruñeko kaleak dire gure sehaska, hemen hasi ginen guztiak, eta oso polita da. Hemen egiten den giroa ez da inon lortzen, oso polita da bai. Manol? Bai, pixka penarekin ze 8ko kontzertua bertan bera gehatu zen euriagatik eta orduan hortxe pixkat gazi gozo sentsazioa, baina 11an berriro jotzen dugu eta gogoz. Hainbat kidek osatzen duzute Eletortxaranga hau, kide jendetza daukazute bertan lanean. Nola izan zen elkartzeko prozesua, nola elkartu zineten eta esan zen duten, Eletortxaranga bat sortuko dugu? Azkenean 20 inguru gara, ez dakit zehazki baina 18-20. Eta hau ja 11-12 urte daramagu. Euskal Jai Gaztetxea itxi zenean erabaki zen zegoen giroari zerbait alternatiba lortu behar zitzaiola, eta erabaki zuten bere garaian elektrotxaranga bat egitea. Eta hor gabiltza oraindik, oso pozik. Iruindarrok duzue izena, suposatzen dut izen hori ere Iruindarrok Gazte Peña dela eta izango dela. Ze aipatu duzu Imanol, 8an euria dela eta zuen emanaldietako bat bertan bera geratu zela. Hemendik egun hauetan ze beste emanaldi duzu edo? Bihar 11an, ezagitzen 6-tatik, 5:00 hemen Jarautatik atzen gara eta gero Kaldereria, Navarreria inguruko kaletatik, bueltaka. Eta hori izango da gure azkeneko eguna, hasi aprobetxatu eta joan. Bai. Egun hauetakoak 8ak enduta, nolako izan da jendearekin izan duzuten giroa? Jendea oso animatu da ikusi duzute kaletan? Bai, ikaragarria. Oso erantzun polita, jarraitu gaituzte kale guztietatik, benetan giro paregarria, bai, polita. Eta zein da Elektrotxarangako kide bezala,
zuen momentikorik gogokoena edo zuen momentikoetako hoiek? Netzako igual, polikiena hor, hainbeste jende pilatzen denean, Nabarrerian adibidez ez pasillo mogoko bat sortzen da, eta hor sartu, geratu eta atentzio guztia hor dagoenean ez oso... Jendetza guztiaren artetik hori, pasabide hori, gero ailetu gure korrotxe hori sortu eta horreiten giroa, bai, oso polita. Bereziki, eske ez dute esango zein, bino bai, alde zaharra orokorrean oso polita, bai. Eta bueno, elkarrizketari amaiera emateagatik, orain esan duzute gaur edo bihar daukazute azken kontzertua. Gero ja deskantsatu pizko duzute, edo ere uztailan eta abuztuan zehar kontzertuak ere promantetu duzute ezakit beste hiri edo herrietan edo auzoetan. Baton bat batugu lotuta, bino ja hemendik aurrera nahiko lasai. Uztailan ezer, abuztuan pare bat nik uste, eta gero iraila aldera ere zehose, bino oso fuerte izan dugu ekaina, hori bai, bino hemendik aurrera lasaiago. Urtero nik uste egiten dugula gauza bera. San Ferminak bukatu eta ja lasaiago, bai. Gero bai irailera jotzen dugula Tarrabia eta hemen inguruko herrietan, baina Uztaila aprobetxatzen dugu pixka lasai hartzeko eta... Bueno, bikote, mi esker hona etortzeagatik, espero dugu biharko kontzertua oso ongi ateratzea, oso ongi pasatzea eta San Ferminei amaiera ematea txaranga bezala, baina segurazki ez jai moduan. Ez egingo du, bai. Amerikatik aurrera izango du, denbora ondo pasatzeko baita hori da. Horixe da espiritua. Bueno, Nuñe, guk ere beste elkarrizketuturen bat daukagu hortartean. Ikusiko dugu zer kontatzen digun momentu honetan. Eta zein den ere gainerako elkarrizketatuei galdetu diegun bezala, zein den bere momentikoa. Horixe da. Bueno, azken elkarrizketatua daukagu gaurkoan ere, Herri Kirol Federazioko kidea da. Egunon, Pello? Egunon. Ongo. Zer moduz San Ferminetako egun hauek dagoeneko uztailaren 10ean gaude. Hainbat 4 egun pasatu dira. Oraingoz beste 4 egun falta dira. Ze muz? Ondo, ni, ez dut aprobetxatu bat ere, baina hori, lanean nago arratsaldez, atzo herri kirol, motozerraren txapelketa tailak nola egin genuen, eta hori, herri kirola sartuta eta ostirala beste erakustaldi bat egin behar dugu Foroen Parantzan, eta hola, eta arratsaldean lanera, orduan, espero dut larun bat arratsaldean eta igandea aprobetxatzea. Egun hauetan zehar, Foroen Parantzan izan dituzu herri kirolak, zer motatako programazioa eduki duzute egun hauetan zehar? 7 ezik, beste egun guztiak antolatzen dira txapelketak desberdinak. Sartzen dira herri kirol txapelketa igual gehienak egiten dira Iruñean, gehien bat Aizkora ezik, Aizkora egiten da bikoteka txapelketan, Nafarroko 6 lehendabiziko artean nahastutak egiten da Nafarroko txapelketa. Eta bestea, adibidez Ingudea, Lasto eta Txingak, Harri Jasotzea, gero kadete mailan Trontza, gazteak ere parte hartzen dute, eta gutxi gora bera, ekitaldi oso zabala da egiten dena. Herri kirolak San Ferminetako egitarau ofizialean edo udalak ateratzen duen egitarau horretan oso urteak daramatza bertako parte izaten, Foruen plazan, eguerdiro, bertan zaudete, eguzkiaren azpian berotasunean, baina agian azpimarratu behar da, azken urte hauetan ere emakume gehiago parte hartzen dutela egitarau honetan, ez? Kirol guztietan emakumeak sartzen ari dira. Herri kirola, sartzen dira, baina ez gehiegi. Saiatzen ari gara bultzatzen, baina kosta egiten da. Ez dakit, sokatira dago talde desente, eta alare sokatira inguruan ateratzen da kirolari, ez dakit, mentalitatea edo zerbait izango da, baina
gero badago aktivitate desberdina, modalitatea, crossfit ere etortzen ari dira, eta hala ere, oso ongi, baina gehiago behar du. Animatzen dut emakumeak nahi dute ikasi, harremana jarri eta lagunduko diogu. Orokorrean jendeak nola egiten dizue harrera? Irmo eta gogoekin etortzen da ikustera, geroz eta jende gehiago ikusten dizute animatzen dela bertaratzera? Ez pensa, batzuk etortzen dira mentalitatuak edo ez dakit, kirola egiten dute nahi dute probatu. Baina jende asko etortzen da egun bat, ni nahi dut aizkora moztu. Eta egun batean, gainera arriskua du. Gero beste modalitateak ez hainbeste, harri jasotzea eta hori, hasten badira harri txikiekin, ikasteko taula teknika, gero pisu sartzen duzu, baina hori, jende gehiena etortzen da, probatzen da, eta Eta gero zailena izaten da, erakustaldi gehienak izaten dira udan. Eta udan jendea oporretan dabil, jaietan, eta zaila da, oso zaila. Negu aldera erresagoa, baino, aukera gehiena mantentzeko dira hori, erakustaldia egin eta txapelketa parte hartu, baino normalean egiten dira gehienak udan. Aipatu duzu, oraingoz ez duzula asti handirik izan Sanferminetaz disfrutatzeko, baina lehen aurreko gonbidatuei, elkarrizketatuei galdetu diegu ea zein den edo zein diren euren Sanferminetako momentikoak. Zeintzuk dira zureak? Nireak, ez daki, gustatzen zait gau batean buelta bat ematea, gustora, lasai, baina gero hori, gehien bat gustatzen zait giroa ikustea. Kanpotik lasai egotea eta gauza berezik, eta ez dakit urtero etortzen da aktibitatea, jendea desberdina gero eskatzen dutela dirua eta hola, eta gauza polita dira. Bakoitza antolatzen du bere burua, eta horrela gertatzen da, eta aukera politak, eta gero gustatzen zait asko goizeko ordu txikitan edo entzierrota gero, buelta bat ematea ikustea nola dago jendea. Giroa, bai, polita da, zu lasai joaten zara eta disfrutatzen da. Ja, pixkate elkarrizketari amaiera emateko, Errekido Federazioko kide izanik, ja Sanferminak pasata, udarako zeo zer prestatuta daukazute? Bai, txapelketa gehienak egiten dute Sanferminetan, eta hortik aurrera azkena izango da azaroan edola, baina gehienak udan egiten dira. Orduan herri batzuk hartzen dute probak, eta horrela egiten dugu. Antolatzen dira txapelketak, bakoitza eskatzen du gauza bat, edo proposatzen dira, begira, aukera hauek daude, eta horrela moldatzen gara. Ni berria naiz, 10 urte darama federatua eta egondu naiz, baina hain momentu honetan duela gutxi sartu naiz Nafarroko Federazioan. Eta hor jarraitzen dugu, uste ziguten gauzak aurrera eramateko. Pello, mi esker hona etortzeagatik eta konpartitu duzun informazio guztiagatik. Guk estorten opo dizu eta oso ongi pasatzea Sanfermin hauetan. Bai, zuek ere bai. Eta disfrutatzea, eta asteburuan disfrutatzea. Hala izango da, lanean ere, egin behar da, orduan, hori mentalizatzea da. Disfrutatu ere, egin beharko dugu. Bai, venga, oso ondo. Eskerrik asko. Gaurkoz, bukatu dugu dagoeneko. Gaurko saioan zehar zalantzak izan ditugu elkarrizketatu bat, beste bat genuke. Baina, ikusi dugu bakoitzak bere moduan bizi dituela Sanferminak. Eta, beraz, dugu bihar, gure gonbidatuek nola bizitzen dute. Hori da, ikusiko dugu biharko zer elkarrizketatu daukagu, gu momentuz gaurko bukatuko dugu, orain kalean dauden girotxoak eta elkarrizketak ere bilatuko ditugu, eta ea zer izan dugun. Bihar ikusko moduetan, berriz, Horixe da. Mentxe gure platoan, plazan, beraz, gure ikusleak ona hurbildu nahi baldin badira, gu primeran, eta gu primeran pasatuko dugu, eta urak ere. Bihar arte.